Bai, ni hemen gustora nago, bai. Oposizio batera aurkeztu nintzen, orain dela urte batzu, aprobatu nun eta plaza hau lortu nun. Eta hemen badaramatzat 4 urte, bai, 4 erdi. Bai, baina udaletxean laniteko euskaraz jakin behar da. Bai. Eta esaminak egiten dute. Eta zu non ikasi zinun euskaraz leitzen eta eskribitzen? Baitu, nik lana bilatzen hasi nintzenean, ikusi nun administrazio lanpostu guztietan euskara eskatzen zutela. Orduan erabaki bat hartu behar zen, eta zein nun euskaltegira joan nintzen. Urte gutxitan alfabetatu nintzen, eta baitu. Ara, ez da ideia txarra, Ni ere Frankotan pensatu dut alaitea. Baina, hau alferkeria. Ez pentsa, neska. Baitu, zu betidanik euskara zeintzu, ez? Bai, hala da. Orduan, irakurtzen eta idazten berehala ikasiko duzu euskaltegian. Zergatik ez zara animetzen? Egia da. Oraintxe bertan, lehen deitu behar dut euskaltegira. Bai? Bai. Venga, ba, Preso tira. naiz. Zaitu. Euskaltegia, apuntatzeko deitzen dut. Kaixo, bego naiz, Ireizozkoa. Ultzamako udaletxean egiten du lan administrari laguntzaile bezala. Txikitatik ikasi nuen euskara, baina pixka bat bakarrik. Eta gero nahi nuen gehiago ikastea eta horregatik euskaltegira joan nintzen. Euskaltegian oso ongi paztu nuen, eta gainera hori esker, orain daukan lana lortu nuen. Ultzamako udalean oso pozik nago. Euskaraz erabiltzen du, jendearekin hitz egiten du euskaraz, eta oso ongi doa nire bizitza. Euskara ikasi eta hobetzeko, ikastaro eskaintza zabala duzu euskaltegian. Ikastaro motzak zein luzeak. Eta euskara zerbitzuek diru laguntzak eskaintzen dituzte.